Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max Barne, hilean 45 € ordainduta. Kontratatu 17:40 dendetan eta euskaltel.euse. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Israel pausu bat haratago joan da Libanon egiten dabilen erasoetan eta lurreko inbasioa hasi du azken orduetan. Zehazki, Libano hegoaldeko hainbat herrixka erasotu ditu, baita errefuxiatuen kanpaleku bat ere. Azken hau, airezekineko bonbardaketen bidez. Gerra egoera honen ondorioz, Libanoko 100.000 herritarrek gurutzatu dute jada Siriarako muga. Eguerdion, Nafarroko parlamentuan mozio arrazista bat erregistratzen saiatu zen atzo Vox, zeinak migrazioa kriminalizatzen zuen. Halaxe deritzote mozioa bideratzea ahalbidetu ez duten alderdiek, EH Bilduk, Geroa Baik, Kontigo Zurekinek eta PSNek hain zuzen ere. Azken hilabetetan nabarmena da eskuindarren nazioarteko estrategia bat dagoela, migrazioak bataia politiko eta kulturalen ardaz nagusi gisa kokatzeko. Komunikazio estrategia horren muinean, zen on kakotzen artean, gisa kokatzeko alegina aurki dezakegu. Eta iritzi, eta esan beharko dugu horrela, arrazista eta xenofobo argiak baino ez dira. Ez da gure ohitura eskuin muturreko Vox taldeak aurkezten dituen ekimen parlamentarioak aztertzea eta eztabaidatzea. Bere momentuan erabaki genuen hori egingo genuela eta plenoetan eta gainontzeko iniziatibetan ez dugu parte hartuko. Legez kanpoko immigrazioa deritzonari buruz aurkeztu duten mozioa gaitzetsi nahi dugu. Gure ustez, mozioaren edukina immigrazioarekiko gorrotoaren benetako apologia da, eta erabateko mesprezua Europar Batasunaren mugetan sartzen saiatzen diren pertsonentzat. Aintzane Pujanaren erailketaren inguruko epaiketa prozesua aurrera doa. Atzoko saioan jakitera eman zenaren arabera, bi akusatuak, gizonezko eta emakumezko bat, ustez aurretik ere saiatu ziren beste emakume bat prostituitzera behartzen errenterian hain zuzen ere. Gizonezkoak hainbat aurrekari dituela jakinarazi du gaur deklaratu den ertzain batek, indarkeria matxistaren inguruko karguak barne. Eguerdion guztioi. Ordu 2:03 diren honetan emango diogu hasiera gaurko albistegiari. EH Bilduk, Geroa Baik, Kontigo Zurekinek eta PSNek atzera bota dute Nafarroako parlamentuan Voxek erregistratzeko asmoa zuen mozio arrazista. Bertan, alderdi ultraeskuindarrak migrazioaren kriminalizazioa ahalbidetzen zuen 4 talde hauen ustetan, eta gorroto delitua ere izan zitekeen. Lehen aldia da, alderdiren baten proposamena eztabaidatzeko aukera ematen ez dela. PSN, EH Bildu, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin alderdiek atzera bota dute Voxen mozio arrazista bat tramitera onartzea. Hortaz, Voxek ezingo du Nafarroko parlamentuko osoko bilkuran immigrazioa kriminalizatzen duen mozio bat defendatu. Gobernuaren gehiengoaren ustez, mozio horrek konnotazio arrazista eta xenofobo argiak zituen, eta beraz, gorroto delitua ere izan daiteke. Horrelako zerbait gertatzen den lehen aldia da, aurretik talde guztien proposamenak onartu izan dira beti, edukiaz harago osoko bilkuran eztabaidatu eta bozkatzeko. Voxen mozioak bizikidetzan, segurtasunean eta oparotasunean ondorio kaltegarriak dituen migrazio inbasioa salatzen zuen. Eta etorkinei, sastadak, matxeta kolpeak eta eraso bortitz eta sexu eraso gehiago leporatzen zizkien. Lo que es ilegal no se puede convertir en legal por arte de magia. No se puede llamar aberración a la exigencia del cumplimiento de la ley. En referencia a la ley de extranjería, una política de puertas abiertas es sencillamente ilegal. Y financiar a ONGs que se dedican al tráfico de personas también es ilegal. ¿Qué beneficio se busca atrayendo a personas con una cultura que nunca llegará a integrarse con la nuestra? Ramon Alzorriz, PSNeko bozeramaileak iragarri du Voxen mozioa fiskaltzaren aurrean salatuko dutela, gorroto delitua izan daitekeelakoan. Sobre no admitir una moción xenófoba, racista y que va o que puede constituir un delito. Aquí no estamos hablando de la libertad de expresión, porque lo que no se puede permitir en este Parlamento es debatir sobre algo que
para nosotros constituye un delito. Adolfo Araiz, Bilduko bozeramaileak nabarmendu du mozioak gorrotoaren apologia dela. Pablo Azkonak gero abaitik bat egin du beste alderdiekin. Hala ere, UPNrentzat Nafarroako parlamentuan gertatutakoa PSNren eta bere kideen zentsura izan da. Hala adierazi du Javier Esparza bozeramaileak. PPko Javier Garziak UPNrekin eta Voxekin bat egin du. Maite Nosti Voxeko bozeramaileak helegitea aurkeztuko duela iragarri du Legebiltzarreko zerbitzu juridikoen aurrean. 2025ko martxoaren amaieran berrituko du EAJak bere zuzendaritza. Horrekin batera, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako buru batzarrak ere aldatuko dira. Oraingoz, Araba buru batzarreko presidenteak iragarrita dauka ez duela jarraituko karguan, beste bi lurralde historikoetan ere laster hasiko da izenen dantza. Horren harira galdegin diote Joseba Diez Antxustegiri gaur goizean Euskadi Irratian. Eta nik begiratzen dut nire inguruan alderdira, batez ere Araban, edo delako nik gertuen daukadana, edo niri gertuen egokitzen zaidana, eta nik bai ikusten ditut aukerak, ikusten ditut pertsonak, gazteak edo esain gazteak, eskarmentuarekin, euskaldunak, prestatuak daudenak, konpromisoa daukatenak herriarekin, eta Euskadirekin, eta nik aukerak ugari ikusten ditut. Ez da beharrezkoa pertsona berria jartzea, nik ez dut uste pertsonak aldatu behar direnik aldatu behar direlako. Alderdikideek erabakitzen baldin badute, aldatu behar direla buruzagiak zuzendaritza horietan, nik ziur daukadana da aukerak egongo direla. Eusko Alderdi Jeltzalean beti daude aukerak eta beti daude bermea ematen duten aukerak kargu horietarako. PSek ere eraldaketa prozesu bati emango dio hasiera 2025ean. Datorren urteko lehen hiruhilekoan gauzatuko du bere 10. kongresua EAeko Alderdi Sozialistako idazkari nagusi den Eneko Anduezak jakinarazi duenez. Anduezak ez du argitu kargurako berriz aurkeztuko ote den. Bilduk mobilizaziorako deia luzatu du datorren azaroaren 23rako. Bertan aldarrikatuko dute Euskal Herriaren naziotasuna eta ondorioz zor zaion errespetua koalizio abertzalearen esanetan. Beronen koordinatzaile orokorra den Arnaldo Otegik gainera, Espainiako gobernuak ezkerreko politikak gauzatu beharko lituzkela adierazi zuen atzo, baldin eta demokraziarako agenda komun bat ezarri nahi badu. Azaroaren 23an berriz ere aldarrikatzeko Bilboko kaleetan Euskal Herria nazio badela eta Euskal Herriak errespetua merezi duela. Eta horretarako gonbidapen zabal bat egiten diogu, konbentzituta gaude berriz ere dozenaka milaka pertsonek baietz esango diotela mobilizazio honi eta parte hartuko dutela, soilik gauza simple bat esateko eta ibilbide luze honetan, herri proiektu luze honetan, egon behar den akordio zabal honetan abiapuntu bat jartzeko. Eta abiapuntua errespetozko abiapuntua da. Euskal Herria nazio bada eta eskubide nazionalak ditu. Elkarretaratzea egin zuten atzo EHUko Leioako zuzenbideko fakultatean irakasle batek sareetan jarritako mezu matxista, homofobo eta faxistak salatzeko eta bere kanporatzea ere eskatzeko. Horren aurrean, ikasle talde batek ohar publikoa argitaratu du gaurkoan azken egunotako gertakariak argitzeko asmoz. EHU bestalde, ikasleek irakasle horrekiko izan duten jarrera jazarpena dela adierazi du.
Euskal Herriko Unibertsitateko Zuzenbide Fakultateko Bizkaiko ataleko 301 taldeak adierazpen publikoa egin du azken egunotan jasotako gertakarien aurrean. Argi utzi dute irailaren 23an irakasle berria hasi zela klaseak ematen, eta orduan jabetu zirela irakasleak bere sare sozialetan iruzkin matxistak, LGTBI-foboak, xenofoboak, arrazistak eta abarrak egiten zituela, eta gaineratu dutenez, ez dago lan zuzenbidean espezializatua eta horrek zalantza handiak sortzen omen ditu ikasleen artean, lanaren eta gizarte segurantzaren zuzenbidea bat irakasgaia emateko duen gaitasunari eta prestakuntzari buruz. Horiek horrela, klaseak modu anonimoan jakinarazi zion unibertsitateari, hala ere publiko egin eta zenbait eragilek protesta egitera dituzuten pasaden ostiralean. Ikasleek euren oharrean azpimarratu nahi izan dute jarduera baketsua izan zela eta erabat gezurtatu dute 2 ordu bere borondatearen aurka atxikituta egon zela ikasgela barruan. Oharra sinatzen duen klaseak aho batez gaitzesten ditu irakaslearen adierazpenak eta hezkuntzaren kalitatea kaltetzen dutela, esan dute. Azkenik argitu dute 301 taldeko kide gehienak ez direla inongo talde edo elkarte politikoetako kide eta hurrengo hau eskatzen dute. Irakasleak klase gehiagorik ez ematea eta ahalik eta azkarren konpondadila egoera. EHU bere aldetik kaleratutako oharrean jakinarazi du, Zuzenbide Fakultatea elkarbizitza baketsuaren esparrua dela eta pertsonen aurkako hertsapenei, mehatxuei eta erasoei ez eta altzari publikoei eragindako kalteak ez direla bertan sartzen. Era berean, konpromiso sendoa erakutsi du bizikidetza zuzentzen duten eskubide, printzipio eta balioekin, bereziki berdintasun eskubideekin eta aniztasunarekiko errespetuarekin. Eta hildo horretatik, erabat argudiatu ditu sare sozialetan eta horietatik kanpo eskubide, printzipio eta balio horien aurkakoak diren adierazpenak. Aintzane Pujanaren erailketaren inguruko epaiketa prozesuaren 4. eguna da gaurkoa. Bertan deklaratu du goizenetan ertzain batek eta akusatutako emakumeak auziperatutako gizonak jakin ezean deklaratzeko intentzio erakutsi zuela jakinarazi du. Gainera, 2 epaituek aurretik ere errenterian beste emakume bat prostituitzera behartzen saiatu zirela ere eman daditzera. Aizarna Zabalgo nekazal turismo batean Aintzane Pujana hil baino hilabete lehenago 2021ko urtarrian hilketa hori egotzita akusatutako bikoteak oso antzeko kasu bat egin zuen errenterian, beste emakume bat prostituitzen saiatu ziren. Pujanaren heriotzaren epaiketan eman du ertzain batek horren berri. Gipuzkoako auzitegen joan den astetik egiten ari diren epaiketaren 4. eguna da gaurkoa. Ertzain horrek bestalde azaldu du akusatuta dagoen emakumeak beldurtuta zegoela esan ziola poliziari deklaratu zuenean. Emakumeak deklaratzea erabaki zuen beste akusatuari ezer esan ezean. Gainera, agente horrek jakinarazi du auzipetuak 11 aurrekari dituela arma zuriak erabiltzagatik eta emazte ohiaren aurkako indarkeria matxistagatik. Gipuzkako poliziak inoiz garatu duen ikerketa bortitzena dela esan du, eta besteak beste jakin ahal izan du inplikatuak errenteriako nekazal turismo batean desintoxikazio prozesuan zegoen beste gazte bat sexualki esplotatzen saiatu zirela, eta gutxiagatik libratu zela Pujanaren antzeko egoera batean. Duela 3 urte eta erdi 2021ko urteberri egunean desagertu zen Pujana. Ondoren jakintzen Aizarna Zabalgo landetxe batean igaro zuela eguna akusatuekin batera. Eta urtarriaren 4an aurkitu zuten gorpua Aizarna Zabalen, Etxabe auzoan Urola ibai ertzan indarkeria zantzuekin. Hortik egun gutxira orduko hartan 23 eta 24 urte zituzten gizon emakumeak atxilotu zituzten biktima txikita eduki prostituitzera behartu eta erailtzez leporatuta. Ertzaintzaren arabera biktimak uko egin zion azpitean eskatutako sexu zerbitzu batera joateari, eta horre sortutako eztabaidaren ostean amaitu zuten Pujanarekin. Gaur-gaurkoz Gipuzkako fiskaltzak espetxealdi iraunkor berrikusgarria eskatu du hilketagatik, 5 urteko kartzela zigorra Pujana legez kanpo atxikitzagatik eta 3 urte eta 6 hilabeteko sexualki esplotatzeagatik. Ostiralean 2 akusatuen defentsek deklaratu zuten. Emakumearen defentsak onartu zuen Pujanari labankadak eman izana, beste akusatuak hori egitera behartuta. Gizonaren defentsak ostera akusazio guztiak ezeztatu zituen erantzukizun guztia emakumearen pe utziz. Ondorengo egunetan jarraituko dute deklaratzen eta aurreikusi denez ertzain gehiagok emango dute beren testigantza.
Endaian, 7 lagun komisariara deitu zituzten atzo, migratzaileak talde antolatu gisa laguntzea deitoratuta. Bihar gerturatu beharko dira poliziatxera goizeko 9:00. Espainiako Ministro Kontseiluak 156 milioi bideratuko ditu Euskal Y-koa Arkauteko lotunea eraikiar izateko. Abiadura handiko trena beraz, Gasteiz ingurutik elkartuko da Espainiar estatuko gainerako sarearekin. Pedro Sánchez buru duen gobernuak Eusko Jaurlaritzaren esku utziko du azpiegitura honen eraikuntza. Espainiako Ministroen Kontseiluak 156 milioi euroko inbertsioa onartu du astearte honetan Arkauteko lotunerako, Euskal Y-koa deiturikoa Nafarroarekin lotzeko. Ministroen Kontseiluaren osteko prentsaurrekoan Pilar Alegrian ministro bozeramaileak azaldu duenez, Euskal Y-koaren azken lan handia da, urrats erabakigarria, eta Euskal Autonomia Erkidegoa gainerako herrialdekin abiadura handian lotzea ahalbidetuko duen oinarria. Va a permitir un paso crucial, es la última obra de esa Y, como nos explicaba el propio ministro Puentes, la que va a permitir unir la comunidad de Euskadi ya con la península y, como les decía, es un nudo fundamental que tiene una inversión de 146 millones de euros. Arkauteko lotune Gasteiz igertu dago eta Euskal Hiriburuekin kasurako Iruñarekin eta Frantziarekin lotzeko adarrai zerbitzu emateko bideak izango ditu. Madrildik beraz behin betiko pausoa eman dute Euskal Y-koa penintsulako gainerako lurraldeekin lotzeko, eta hori gauzatzeko Espainiako gobernuak Eusko Jaurlaritzari utzi dio Arkautiko lotune egiteko obra. Proiektu honen xedearekin lehenengo trenak 2027 amaieran edo 2028an ibiliko dira probetan. Euskaltzaindiako Peio Apezetxea beka eman diote Bortzirietako hizkuntza aniztasuna aztertuko duen proiektu bati. Ikerketa Nafarroako Bera, Etxalar, Igantzi eta Arantza herrietan gauzatuko da. Bortzirietako hizkuntza aniztasunari buruzko azterketa sakon batek Euskaltzaindiaren Peio Apezetxea beka eskuratu du. Jon Martin Etxebestek, Paula Laita Paiaresek eta Ane Osua Tubalek osatzen duten talde batek aztertu du lana. Astelehen honetan Iruñean aurkeztu dutena. 2023an Bortzirietako Euskaraman komunitateak eta Euskaltzaindiak Peio Apezetxea Zubiri euskaltzalearen omenez sortu zuten beka. Izan ere, ikerlari, ekintzaile eta sustatzaile izan zen hainbat alorretan. Baina bereziki, azpimarragarria da euskara babestu, ikertu eta sustatzeko egin zuen lana. Euskaltzaindiak ohorezko euskaltzain izendatu zuen 2004an eta 2022an hil zen. Sagrario Aleman Euskaltzaindiaren Nafarroko ordezkariak azaldu duenez, taldeak ikerketa osoa eta landua aurkeztu du. Eta gainera, ikerketa teknika berritzaileak erabili ditu. Hala nola, haurrezkuntzako esplorazio esperimentala. Ikerketa Nafarroako Bera, Lesaka, Etxalar, Igantzi eta Arantza herrietan egin da. Ikerketan ateratako ondorioen artean batetik Bortzirietako ikasle gehienak D ereduan daude, baina egia da atzerritar haunitz pilatzen dela A eta B ereduetan. Oro har, Bortzirietan etorkinek euskararekiko duten jarrera ona da. Areago, gehienek euskara gehiago ikasi nahiko lukete. Bestetik, migratzaileek euskararen balioa aitortzen dute, bai lana aurkitzeko, bai harremanak egiteko ere. Halaber, euskara ikastea zaila dela goraipatu dute. Lantaldeak migratzaileen integrazio linguistikorako erronkak identifikatu ditu ere eta arazo hau gutxitzeko proposamenak egin dituzte. Euskaltzaindiak Jagon bilduman argitaratuko du ikerketaren emaitza.
Era berean, ikerketa taldeak Palmako Ideolink kongresuan aurkeztuko du lana hilaren 18an. Gasteizko Mercedes-Benz fabrikan lan etenaldia egingo dute datorren azarorako. Zuzendaritza eta enpresa batzordeak jakinarazi dio berria plantillari. Azken orduotan hasi du Israelek Libanon lurreko inbasioa. Azken astean zehar armada sionistak jada planteatutako erasoa zen berau. Horrez gain, aireko bombardaketekin ere jarraitu dute, tartean errefuxiatu kanpaleku bat ere erasotu dutelarik. Libanoko 100.000 bat biztanlek jada Siriako muga gurutzatu dute. Ameriketako estatu batuetan, geroz eta gertuago daude datorren presidentea aukeratzeko hauteskundeak. Estatu batuarrek datorren azaroaren 4an dute bozketa eguna. Hori dela eta pasaden hilabetean Kamala Harris eta Donald Trump presidente hautagaien artean debatea gauzatu ostean, gaur gauean Tim Walz eta J.D. Vance presidente orde hautagaien arteko hizketaldia izango da. Mexikon berriz, gaur izendatuko dute ofizialki Claudia Sheinbaum, Mexikoko presidente. Herrialde horretako buru izango den lehen emakumea da Sheinbaum, Morena alderdiko ordezkaria izanik. Andrés Manuel López Obrador ordezkatuko du, azken 6 urtetan presidente izan dena eta alderdi berdineko kidea dena ere. Erronka ugari ditu aurretik Sheinbaumek, besteak beste, narkotrafikoak sortutako indarkeria nola konpondu. El Niño fenomeno meteorologikoak krisi energetikoak sortu ditu Latinoamerikako hainbat herrialdetan, Kolombia eta Ekuador tarte. Horren inguruan hitz egingo digu gaur gure kolaboratzaile Bero Satrustegik. Bogotan bizi duten ur eskasiak errazionamendua martxan jartzera behartu du gobernua. Irailaren 29tik ura errazionatzeko txanda berriak iragarri dira. Orain arte 18 egunero izaten ziren mozketak, orain ordea 9 egunero izanen dira. Eremuka etenen da zerbitzua eta 24 ordukoak izanen dira mozketak. Antza, Bogotako gobernuaren weborriak jasotzen duenez, El Niño fenomenoak eragindako krisia da. Zer da baina fenomeno hori? Ozeano bare tropikaleko klima patroi natural bat da, itsasoaren gainazaleko temperaturek gora egiten dute eta munduko klimetan du eragina, baina batez ere Pazifikoko kostetan nabaritzen da.
fenomeno honek nabarmen murriztu du Kolonbiako sistema osatzen duten urtegien urmaila. Aurreikuspenen kontra, ze adituek euria aurreikusten zuten uztaila, abuztu eta irailean, hilabete euritsuenak direnak, baina aurten oso lehorrak izan direnak. Neurri honekin urtegien egoera mantentzea edo errekuperatzea espero dute. Horrekin batera beste neurri batzuk ere iragarri dituzte, adibidez, ezin izanen da ura erabili etxe aurreak garbitzeko, kotxeak garbitzeko edo lorategiak ureztatzeko. Autoritateek jakinarazi dute zigorrak jarriko direla. Egoera honek bestelako sektoreetan ere badu eragina, herrialdeko ekonomian gakoak direnetan, hala nola gasaren sektorean. Zuzenean eragin dio Ekopetrol enpresari, herrialdeko enpresa handienari. Gas naturalaren hornidura aldi baterako eten die hainbat enpresari eta erabakia herrialdeak bizi duen lehorteak bultzatu du. Bruce McMaster enpresaria eta politikaria da eta Kolonbiako enpresaburuen elkarte nazionaleko burua da. Honen hitzak jaso ditu La República berri paperak eta adierazi du Kolonbiak ez duela gas nahikorik izanen 2025ko eskaerari erantzuteko. Ekoizpen ahalmena eta eskaria ez baitira abiadura berean hazten ari. McMasterrek mahaigaineratu duen aukera izan da ikatz edota diesel gehiago erabiltzea, baina hala bada karbono dioxidoaren emisioek nabarmen eginen dute gora. Mehatze eta Energia Ministerioak adierazi duenez, urtegien egoera aldatzen ez den arte, Ekuadorreko energia esportazioak aldi baterako mugatu beharko dituzte. Gogora dezagun gaur 8 azaldu bezala, Ekuadorrek ere bizi duela energia krisi esanguratsua, Kolonbiakoa baino latzagoa. Egoera hau izanik, hidrologia, meteorologia eta ingurumen azterlanen institutuaren arabera, La Niña fenomenoa urrian hasiko da, El Niñoren kontrakoa dena. Eurite biziak ekarri ohi ditu, baina aurtengoak ez omen dira horren gogorrak izanen. Horregatik momentuz errazionamendu neurriek martxan jarraituko dute. Egoera larriagoa da. Energia eta ingurumen ministro den Antonio Gonsalvesek adierazi du berriak ez direla batere onak. Mazar da Ekuadorrek duen urtegi nagusia eta 2 zentral hidroelektriko elikatzen ditu. Maila kritikora iritsi da euri faltagatik. Ministroak adierazi du honen kontrola galdu dutela eta euriaren mende daudela, itxarotea besterik ez zaiela gelditzen. Energia mozketak orain 14 ordukoak diren arren neurria ez da berria. Noboak agintea hartu zuenean errazionamenduak egunean 4 ordukoak izaten ziren. Egoerak ez du hobera egin, gainera herrialdeko elektrizitatearen 80% hidroelektriken mende dago eta horrek egoera ministroak adierazi bezala mendera ezina egiten. Gure aldetik besterik ez. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Ondo izan eta bihar arte. Thank you.